esan nahi dizut, urrun zaudenetik berriz, ikasi dudala arnasten, hartu nire zati bat, nitaz oroitzen bazara, ondoan ikus nazazu, hartu nire zati bat, denbora eratzera. Joatea nahi nuke baina, desuspertu dezake. Hilako edozein hori, erantzunik ez dut bilatu, hobeto nago horrela, ordaindutako azala, estaltzen hau gauetan, hartu nire zati bat, hartu nire zati bat, nitaz oroitzen bazara, ondoan ikus nazazu, hartu nire zati bat, hartu nire zati bat, nitaz oroitzen bazara, ondoan ikus nazazu, hartu nire zati bat. Arratsalde on denoi, eta ongi etorri bai Euskarari sarien aurtengo ediziora. Zertan hasi aurretik ahaleginduko naiz edo erronka hori proposatu diot nire buruari, saiatuko naiz gaurkoa izan dadin eliza batean sekula egin den ekitaldirik entretenigarriena. Publikoa ere ez dadila bereziki elizkoia izan, arren. Eta esandakoa ongi etorri, edizio berezia aurtengoa, hori ere aipatu nahi genuke, izan ere 2000 urtean sortu zen bai Euskarari ziurtagiria, beraz, eta segundo batzuk emango izizuet kalkuluak egin izazuen, zuzen 25 urte pasa dira harrezkero, alegia bai Euskarari ziurtagiriaren 25. urteurrenera ospatuko dugu, eta lehen aipamen honek txalo zaparradarik eragin ez zuenez, errepikatzen saiatuko naiz. Bai Euskarari ziurtagiriak 25 urte bete ditu! Bejon deiola elkarteari, hori. Hori dela eta, elkarteak antolatu nahi izan du ekitaldi berezi bat, besteak beste urteurren horren pareko kategoria duen aurkezle bat ekarri nahi izan du. Tamalez, Ilaski Serrano ez du etortzerik izan, eta etorri da bestea. Alegia ni etorri naiz, bide batez 16. izango den sari banaketa aurkeztera, ze 2009an banatu ziren lehenbizikoz bai Euskarari sariak, eta harrezkero, 2010an salbu, urtero elkarteak urtero saritu ditu, Euskarari bai esan dieten entitate eta pertsonak oso garrantzitsua baita noski, eta igual zuei bereziki gogorarazi beharrik ez dago, baina oso garrantzitsua Euskarari bai esatea. Aurrerantzen ere jarraituko dugu, eta aukera dugunero esango diogu Euskarari bai noski, ze guk Euskarari bai esaten diogun moduan, beste jende batek esaten dio Euskarari ez, zatitzen dut, baina hori da errealitatea. Igual ez da hori errealitatea, uste dut, Euskararen alde gaudenok Euskarari esaten diogula bai, baina Euskararen kontra daudenok Euskarari ez diot esaten ez, ezta? Esaten diote normalean Euskarari no. Edo no, edo... Normalean no. Normalean asko entzuten da no. Bitxia litzateke egia zan, Euskararen kontra hasi eta Euskarari ez esatea. Egoera nahiko paradogikoa, ez dut irudikatzen demagun politikari espainiar bat, pixka bat eskuin muturrekoa, Euskararen kontra dagoena, eta itorrela orain izenik ere bururatuko, baina egon Isabel esan du batek, Euskaldun duta, Isabel, Ayusoneko Isabel, ez da? Demagun agertu dela Isabel prentxaurrera, azerre,
eta esaten du, estamos hartos de tanta imposición, queremos decir firmemente al euskera, ez. Uste du momentu hortan, pixka bat poztu ere egingo litzatekela. Bueno, ari da nire hizkuntzaren kontra, baina aldi berean, ezezko bat ere, bota du, baina dena dela, gu etorri gara, argi gara, euskarari bai esatera, oso garrantzitsua, euskarari bai esatea, hori sarituko dugu gaur, eta sariak banatzen hasi aurretik, zuen baimenarekin, egin nahi nukenik aipamen bat, horrela, era partikularrean, hau ez da elkarteak antolatutako ezer, ez da sari ofizial bat ere, eta besterik gabe aipamen bat egin nahi diot, euskararen aldeko jarrera oso sutsua eta txalogarria izan duen persona bat, aipamena. Hau zuek ez dut ezagutu noski, baina persona hau da nire amaren ikasle ohi bat. Ze, kontu da, nire ama euskaltegiko irakaslea da, eta nire aita ere urtetan euskaltegiko irakaslea izan zen, alegia guk euskarari esan genion bai edo bai. Zen, euskarak esan zigun guri, euskarak heldu zigun lepotik da esan zigun zuek ikusi, baina hemen bizi nahi baduzu behintzat euskarari esan bai. Kontua da, amak, askoren artean, ikasle askoren artean, zantzuela ikasle bat, ez bereziki trebea, antza, ez ikasle horrela trebeena, baina bai oso saiatua. Segulako borondatea erakutsi zuena, eta gertatu ditzaion, eta amak ala kontatzen du, ikasle honi, izan zuen istripu bat, eta bihurritu zuen orkatila ikasle honek, eta orduan behartu zen makuluak edo muletak erabiltzera, ez da? Eta muletak hartuta zituela, muletekin erantza baldar xamarra bera, tokatu ditzaion euskaltegira joateko, iritsi zaion euskaltegira joateko ordua ere, eta ez dakit ezagutzen duzuen Tolosako euskaltegia edo, urtetan leku desberdinetan egon izan da, baina azken urte luzetan Tolosan euskaltegia dago, hor musika eskola dagoen eraikina bertan, eraikin handi bat, eraikin hortako azken solairuan. 3. solairuan. Iritsi zen tipo hau, muletak hartuta, sartu zen eraikin barrura, eta joan zen zuzenean igogailura. Destinu Petrala, igogailua matxuratuta. Matxuratutak nahi baduzu ere. Egun hartan igogailua matxuratuta. Nik uste dut, bate baino gehiagok, ja hori ikusita hartuko lukela etxerako bidea. Hau ezin bada, euskarara bizkarra eman, eta noan etxera. Batipa honek ez, esan zuen, igoko naiz gora. Eta kalkuluak atera ditut, egongo dira 200 bat eskilara edo, Beko solairutik euskaltegira, nik kalkulatzen dut 10 bat minutuko lana izan zuela tipo hark, eskilarak makuluak hartuta igotzen. Eta imagina dezaket, mendigo izaleak Everestera bidean izaten duen bezala berak ere izango zituela alako barne gatazka batzuk, ez da? Lehenengo solairura iritsi eta esan zion ahots batek, si el castellano tampoco, no sé, si así nos entendemos todos, igual. Eta berak, segi. Eta igual zuen beste solairu bat, eta igual beste ahots batek ere esan zion, sin el trabajo ni me piden ningún título ni nada. Ez. Eta segi zuen aurrera, eta iritsi zen azken solairu hortara, eta egin zuen topo nire amarekin. Eta nire amak, eskabat, ez dena horrekin harrituta galdetu zion, ara baina, zertzabiltza. Eta tipo horrek, arnazestuka, eta hanka oinazez josita, euskarara bidean 200 solairu, baina 200 eskilara igota gero, zekien apurra, praktikan jarrita, euskarari bai esan da, nire amari erantzun zion. Hemetxe, muletazkin. Eta zuen erreakzioa epela izan da, baina uste dut muletazkinek merezi duela txalo zaparra bat. Oda nire omenaldi xumea, muletazkin jaunari, uste dut, asko daukagula ikasteko, muletazkinen handik. Eta hau esan da, orain bai, azgaitezen saria banatzen, favorez. Aurten berritasun modura gainera, sariak ematera etorriko dira, aurreko urtetan irabazle suertatu diren, hainbat eragile eta lagun. Eta lehenbiziko saria hau banatzera gainera, 2018an saria jaso zuen Talleres Michelenaren izenean, hemen da, Alaitz Tolosa, datorrela, ez txalero bat. Alaitz. Kaixo, Alaitz, egidori. Beraz, sari emalea ere emetxe daukagula baliatuta, hortengo lehenbiziko saria, bai euskarari saria, eta ziurtagiria balioan jarri duen talde bati, emanak izan dio elkartea gainera, elkarlana 2020an hasi baitzuen, talde honek ziurtagiriarekin,
eta harrezkero jarrera baikor, proaktiboa agertu du, hori dela eta datozela hauek ere saria jasotzera, zorionak kudeak eta sistemetan eta estrategia jasangarrian espezializatutako aholkularitzan diharduen Gisma taldeari, txalo bero bat. Zorionak. Hartu holtza erdia, Eta mikrofonoa. Gismaren partez, eskerrak eman nahi dizkizue denoi, bai, guretzako ohore bat izan da sari hau jasotzea, eta gure helburua da euskararen alde lanean jarraitzea, eta baita ziurtagirien alde ere. Eskerrik asko denoi. Mila esker zuei. Gisma taldeko lagunak, Talaiz Tolosa, eskerrik asko. Bai, argaziak ere bai, aterako ditugu, Gero, baliatuko dut hau, gero luntxa dago, ados? Gero, Bazaitu pizka bat, eta gero luntxa. Argazki aterata, orain bai, txalo bero bat, Gismako lagunei. Zondo? Eta hurrengo saria banatu horretik, omendu nahi dut beste ikasle bat, ez broma, alaze, joan gara zuzenean ja. Eta sari hau banatzera gainera, 2019an garaikurra jaso zuen ABB Niesen enpresaren izenean, gurean da Mikel Villarrubia, datorrela bera ere, txalo bero bat. Edo, Mikel, metxoroigarria. Eta lantalde gazte bat, saritzera goaz jarraian, 2024an eskuratu baitzuen honek ziurtagiria, bere jarduera elebitan lantzen duen taldea da, eta hainbat keinuren, euskararen aldeko hainbat keinuren artean, lan ordutan langilei euskara klaseak ere ematen dizkiete hauek. Horrez gain, elkarteari Ipar Euskal Herrian ikusgarritasuna emate aldera ere aliatu interesgarria delakoan, 2. sari honen irabazlea, eta datozela, Egarri Edariak lantaldeko lagunak. Zorionak. Askotan hitzak soberan, edo ez, badaude hitz batzuk ere, za? Nahi bauzu, Bai, noski. Beraz, mila esker elkarteari, iparraletik etortzen gira eta harrotasun handi bat irabaztea sari hori. Gure taldeari mila esker, euskara erakasleari ere bai, taldean dugu. Eta ez dago errez iparraldean euskara erabiltzea, baina segituko dugu irabazi arte, ezta? Eskerrik asko denoi. Mila esker. Eta bizi, 3. saria eta hau banatzera, begira, oraindik ere oroigarria Beroxamar duen enpresa bateko kidea, pasaden urtean garaile suertatu baitzen Ulma, euren izenean, Ibon Calvo, gurean. Ibon. Eta oraintxe ziurtagiria jaso duen enpresa bati saria eman diogon moduan, ibilbide sendo bat saritzea da, jarraian datorren oroigarri honen helburua. Hauek pentsa 2002an eskuratu zuten ziurtagiria, harrezkero aurrera pauso nabarmenak eman dituzte, eta horien artean, eta noan ondo esatera, BRTA, Basque Research and Technology Alliance taldeko kideak ere badira, berriketa, alegia testuinguru horretan ere ziurtagiriari ikusgarritasuna ematea interesgarria baita, datozela ondo merezitako saria jasotzera, Azti Zientzia Teknologia Zentroko lagunak. Zorionak. Bueno, kaixo, eta arratsaldeon, eta Aztiko talde osoaren izenean eskerrik asko. Eskerrik asko, bai sari honengatik, eta baita denbora guzti honetan zehar indako lan guztiengatik ere.
Saria jaso genula jakin genunean poz handia eman zigun, ze izan ere sari hau urte guzti hauetan zehar euskeran aldindako lan isilaren aitortza gisa ulertzen dugu. Gaur eta hemen ordezkari gutxi bagaude ere, aitortza hau azti osoko langilei luzatu nahi diegu. Eta bereziki euskera taldea osatzen duen pertsona guztiei. Haien artean Nerea Goikoetxea, bai euskarari ziurtagiriakin izan duen konpromiso eta ardurangatikan. Era berean, aipamen berezia merezi dute euskarak lan munduan duen garrantzian sinetsi eta egunerokoan konpromisoa tinko mantendu duten beste kide askok ere. Eta noski urtean zehar euskararen sustapenean parte hartzen duten lankide guztiak. Zeinek ekintza konkretuetan parte hartuz edo modu informalean euskara sustatuz, aztibarruko hizkuntza kultura eraikitzen lagundu duten. Esan beharra dugu ere, sari hau helmuga baino bultzada bezala ikusten degula, euskararen erabilera eguneroko jardunean txertatzen jarraitzeko. Zuen eta beste erakunde batzuen laguntzari esker, emandako urratsekin jarraitu nahi dugu. Adibidez, barne eta kanpo komunikazioen euskeran erabilera bermatzea, ia 20 urte bete dituen aztiko kuskusean barne aldizkariarekin jarraitzea, edo euskara plana berraktibatzea. Beste arlo askotan bezalaxe, zientziaren esparruan ere, inglesak duen nagusitasunaren aurrean, euskarari bere lekua egitea gure erronka nagusietako bada, eta hortan jarraituko dugu. Helburu globalak tokiko hizkuntzatik eraikitza koherenteagoa da eta. Erronka zabalago bat ere badugu, euskararen zaintza eta generoa gurutzatzen diren puntuan. Izan ere, lehenago aipatu dugun lan isilo horretan, emakumeok dihardugu nagusiki. Eta beraz, badago zer landua egoera hori alda dadin. Eskerrik asko berriz ere egiten duzuen lanagatik, horrelako aitortzek, bestela agian, mai gainean egongo ez lirateken gaiei ikusgarritasuna ematen diete, eta duten garrantzia agerian uzten digute. Beraz, zorionak zuei, 25. urteurrenagatik, eta eskerrik asko denon izenean. Errota baten moduan hasi zen dena. Behin geldi zeuden harriek urarekin topo egin zutenean. Lehen da bizi astiro, ondoren indartsu. Bai euskarari ziurtagiriak, urak bezala, bidea ireki zuen, euskarari espazio berriak sortuz. Sorrera, nik beti gogoratuko dut oso momentu txinpartatsuan. Beste gauz asko aldi berean gertatzen ari ziren garaian sortu zelako bai euskarari ziurtagiria, ezin da ulertu aldez aurretik bai euskarari mugimenduaren inguruan egintzen guzti hori testuinguruan kokatzen espaldin bada. Gauza batzuk Euskal Herrian baino ez dira gertatzen. Euskararentzat 21. mendea, hilaren 26an arratsaldeko 5:00 hasiko da San Mamesen, Anoetan, Mendizorrotzan, Sadarren eta Agileran. Ezin duzu galdu. Bai euskarari, 21. mendekoa. Eta beraz, bai euskarari ziurtagiria garai hartako alaba dela edo esango nuke, ezta? Gogoratzen dut oso denbora laburrean mamitu zala ideia, seguru nago orduko lankidek pentsatuko dutela edo esango dizuetela esetz, denbora asko hartu zula, baina nik bizi izan nuen, bapatean bezala, ezta? Zerbaiten ondorio, ia natural gisa gogoratzen dut. Zakit noraino planifikatuta zegoen horrela, horrelakoak beti gertatzen dira, ezta? Aukera argia ikusi genuen, sortutako mugimendu horren gainean
eraikitzen jarraitzekoa. Beraz, gogoratzen dut oso une, sormenarekin lotutako giro baten gertatu zela hori guztia. Oraindik ere gogoratzen dut gaurko egunera izango baliz bezala, ez? 25 urte pasa dira eta garai hartan murgilduta geunden bai Euskarari akordioaren prozesuan, estaiotako kanpaina, bai Euskari akordioaren plan estrategikoa, Euskal Herri mailan egin den mobilizazio handinetako bat izan dena, ez? Lehen urratsak modu ausartaz egitekoak dira. Hain zuzen ere, futbol zelai edo estadioetan. San Mamesen, Anoetan, Mendizorrotzan, Sadarren eta Agileran. Pasa dira, 1978 urteko bai Euskarari harrezkeroztik eta orduan baino indar handiagoz gatoz oraingoan. Orduan baino ozenago aldarrikatuko dugu egun honetan Euskararekiko gure konpromisoa. Euskal Herri osoko milaka entidade batzuk hartu zutela parte prozesu horretan. Entidade batzuk proposatu zuten sortu bazela mekanismo bat konpromisoak hartzen zituzten erakunde horiek identifikatzeko, ez? Eta pizkat ideia horretatik abiatuta kontseiluak erronkari heldu zion eta hasi ginen gaur egun bai Euskadi ziurtagiria dena diseinatzen. 2000ko ekainaren 13an Donostian egin genuen ekitaldian, banatu zen bai Euskadi ziurtagiriaren lehenengo promozioa, eta hortik aurrera ziurtagiriaren proiektuak izan du bai izugarrizko bilakaera, ez? Azpimarratuko nukeen alderdi esanguratsu bat da oso proiektu bizia izan dela, eta dela, ez, gaur egun ere. Ehunka gizarte eragileren konpromiso finkoaren adierazgarria, bai Euskarari ziurtagiria. Euskararen aldeko konpromisoak hartzen dituzten erakunde guztiak identifikatzeko ikurra. Bai Euskarari ziurtagiria, konpromisoaren bidean. Herrigintzaren aldetik eraikuntza momentu oso interesgarria izan zen, mugimendu bat abiatu zen eta mugimendu horri norantza argi bat eman zion ziurtagiriak. Lanaren munduan ere aurrera pauso sendo bat egiteko aukera agertu zen, zorrarazi genuen, zorrarazi zuten eragile guztiek, eta bai Euskarari ziurtagiriak aukera eman zuen giro hori, energia hori gorpuzteko. Hogeita 5 urteko ibilbidean, ziurtagiria izan da Euskararen errota mugitzen duen indarra. Ura bidelagun, egurra euskarri, hizkuntza pizgarri. Aukera izan dugu beti egokitzen joateko, esate baterako 2 maila horiekin abiatu baginen ere, 2 urte berandago ziurtagiriak beste irudi bat zeukan, 3 maila zituen, beste plantamendu batekin ere abiatu ginen. Esan dute, izugarrizko aldaketak izan dituela urte hauetan, ez? Eta aldaketa horiek neurri handi batean izan dira jakin izan dugulako entidadei entzuten, ez? Ikusi ditugu, entzun ditugu beraien beharrak, beraien proposamenak, eta orduan kontseiluak pentsatu zuen euskalgintzarekin batera beste hanka batzuk ere behar zirela, ez? Proiektu horren garapena arrakastatsuagoa izan zedin, ez? Eta, hor sartzen dira enpresa eta kooperatibak, enpresa mundua, sindikatuak, bezeroak, beraz, beste hanka horiek ere badaude, eta horiekin batera administrazio bera ere egon zitekela pentsatu genuen, ez? Eta beraz, hanka horien elkarre eraginari esker, espero genuen, askoz garapen azkarragoa, hobea eta eraginkorragoa izatea. 2007an sortu zen bai Euskadi elkartea, eta hortik ja aurrera hasi ginen ziurtagiriaren proiektua kudeatzen. Hasierak urtetan horretan aritu ginen buru belarri. Euskara lanabesa da. Tresna, egur landua, eta ziurtagiria horretan sinesten dutenen aitorpena.
Esango nuke bi norantzatan egin duela ekarpen garrantzitsua batetik ikusgarritasuna. Askotan pentsatzen dugu, aintzat hartze hori zerbait, alboko zerbait bezala edo izan daitekela. Eta, nik konbentzituta nago ezetz. Aurrera egiten dugula, errekonozimendu bat ere aitortzen zaigunean, mugimendu orokor baten parte sentitzen garenean, eta hori, Euskara Ziurtagiriak argi eta garbi eman zuen. Nolabait, egiten ari zena aintzat hartzeko eta ispilu bat sortzeko. Zeinean, bidean ari zirenek ere ikusten zuten, zein zen norantza, ezta? Beti, herrigintzaren kontzeptu horretatik, mugimendu kolektiboaren parte garen tamainan, beti ere gure tokia aurkitzen dugu eta toki hori sendotu egiten da etxe barruan ere, ezta? Eta testuinguru hori eman zuen argi eta garbi bai Euskarari Ziurtagiriak. Baina horrez gainera bide bat eman zuen erakunde edo enpresen barruan horren premiazkoa zen eta den eraldaketa egiten jarraitzeko. Nire ustez, bai Euskarari Ziurtagiriak kudeaketaren munduan pausu bat eman zuen momentutik euskera eta kudeaketa uztarri berean jarri zituen. Eta hori aurrera pausu erabatekoa izan da. Nik esango nuke batetik ekarri diela enpresei, erakundei kontzientzia hartze bat. Eta kontzientzia hartze hori banatuko nuke maila ezberdinetan. Batetik euskarak berak zer ekartzen dien enpresei, euren jardunean, eta horren kontziente izatea, eta gero beste alde batetik zein mailatan haiek eskaintzen duten zerbitzua edo euren jarduna euskaraz. Eta kontzientzia hartze horretatik eta lanketa horretatik gero harrotasun bat. Azkenean zigilua jartzea bada harrotasunez erakustea zure jarduna euskaraz nola egiten duzun, orduan nik batez ere bi horiek azpimarratuko nituzke. Batetik kontzientzia hartzea eta bestetik harrotasuna. Euskararen normalizazioan gure enpresa barruan euskarri bat izan da eta askotan ere ipar orratz. Guk argi izan genuen hasieratik euskarari bere lekua eman nahi geniola gure antolakuntzan, eta askotan nondik jo ez dakizu edo ze lehentasun esarri ere kostatu egiten da askotan jakitea. Ziurtagiriari esker beti izan dugu teknikari bat esleituta, pixkat lehentasun horiek jartzen laguntzen aritu dena, eta batez ere gure baliabideak zeri bideratu behar genizkion asaltzen ziguna. Orduan, guretzako definitu behar izatekotan, esango nizuke hori, euskarria eta ipar orratza izan dela. Hizkuntza guztiek daukate garrantzia edozein markagintza prozesuetan eta edozein enpresaren jardunean. Pentsatu behar dugu hizkuntzak ez direla bakarrik komunikatzeko tresnak, edo ez dira bakarrik tresna referentzialak ari garenean komunikazioari eta ari garenean marketingari buruz. Bihurtzen dira tresna simbolikoak. Eta ze esan nahi du tresna simboliko izate horrek. Esan nahi du kargatuta daudela esan naiz. Badirela esan nahien ere garraio nolabait. Orduan hizkuntzak askotan bihurtzen dira euren jatorrizko lurraldei atxikitako baloreen nolabait transmisio bide. Orduan, euskararen kasuan oso lotuta dago Euskal Herriak duen nazio markarekin. Eta Euskal Herriak behintzat bertakontzat daukan marka, bai bada batetik bertakotasunarena, eta bertakotasun horrek badauka txikita kalitatea, eta euskarak lortzen duena da aktibatzea bertakotasun hori, eta ondorioz lotuta dagoelako ere kalitatea. Eta gero beste aldetik, bada modu bat gertutasuna ere transmititzeko. Azkenean euskarak aktibatzen digu bertakotasunarekin ere txikita gertukotasuna, orduan badira edozein markaren lanketan oso lortzeko zailak diren elementuak. Nik uste du gaur egun edozein enpresak eta ere gehiago bizi bada inguru elebidun edo eleanitz baten, bere jarduna modu profesionalean egiteko hizkuntza plangintza bat egin behar duela.
eta azkenean hizkuntza plangintza horrek ekarriko dizkio onurak ere bere marka eraikuntzan. Euskara enpresak daukagun aktibo inmaterial bat delako. Euskarak balio du langileak fidelizatzeko, euskarak balio du salmentak areagotzeko, eta askotan baliabide horren ustiapena oharkabean pasatzen da zeharo enpresa askorentzako, ez? Ziurtagiriak laguntzen dizu, ziurrenik zure antolakuntza barnean duzun baliabide hori ustiatzen eta errendimendu bat ateratzen. Azken batean, euskara ez da soilik hautu bat, norabide bat da. Estrategikoa, berritzailea eta nortasunez betea, edozein eratako entitaterentzat. Oso ohikoa da enpresa munduan erderaz aritzea eta gure ekarpena izan da euskaraz eroso aritu ahal izateko proiektu bat beraien eskura jartzea, ez. Eta uste dut oso proiektu arrakastatsua izaten ari dela enpresarean. Eta, bueno, esan bezala hortik aurrera ja hasi ginen beste ekimen batzuekin, ez. Esate baterako Arabako Foru Aldundiarekin batera Lasarra Gazariak abiatu genituen, Araba mailan lanketa bat egin nahi genuelako, eta Lasarra Gazarietatik gero etorri dira beste proiektu batzuk Araba mailan garatzen ari direnak, ez. Hor Lanabes proiektua abiatu zen, horren barruan Arabako enpresen foroa, eta bueno, beste ekimen batzuk. Zegoen lanatari bat euskeraz, ez? Eta hori ere izan zen, ziurtagiri dunen eskaeretatik etorri zen proiektu bat. LinkedIn, Infojobs, Infoempleolako plataformak egon badaude, baina ez dago, ez zegoen euskaraz aritzeko plataforma bat, eta horregatik sortu genuen Lansarean lanataria, ez? Hori ere nahiko plataforma arrakastatsua izaten ari dena. Euskara gileen kudeaketaz arduratzen hasi ginen 2019 urtean, elkarren handik ikasiz, bueno, etorri dira proiektu pilo bat, ez? Beraz, elkartea sortu zen 2007an bai Euskadi ziurtagiria kudeatzeko, eta, bueno, gaur egun elkartea ziurtagiri bat, baina askoz gehiago da. Biharra iritsiko da. Eta orduan ere, gurpilak biraka jarraituko du. Bai euskarari ziurtagiria euskararen bizigarri izango da. Enpresetan, dendetan, tailerretan, bulegoetan, euskara lanerako hautatuz, euskaraz bizitzeko bidea eginez. Uste dut, euskararen presentzia areagotuko dela. Guk ikusi dugu nola euskara kudeatu duen enpresa bat 2009an sortuta, ez? Hau da, 21. mendean, zeharo normala izan daitekela euskaraz harremanak izatea enpresa baten barruan, bai bezeroekin eta bai langileen artean, ez? Nik uste dut ezagutza aurrera doan heinean hori areagotuko den fenomeno bat izango dela, eta urte batzuetan normala izango dela hainbat eta hainbat enpresetan gaur egun entzuten ez den lekuetan euskara entzun ahal izatea normaltasunez. Orduan enpresek egoera horiek kudeatu beharko dituztela iruditzen zait, eta kudeaketa hori egiteko bide lagun hoberena ziurtagira iruditzen zait, zalantzarik gabe. Ikusi nahiko nuke sendo, eta sendo ikusteko uste dut behar dela lanketa bat, oso lanketa komunikatiboa ere badena, eta nahiko nuke enpresek ikustea euskara tresna gisa euren marka eraikuntza horretan. Horretarako, iruditzen zait, ezinbestekoak direla horretan diharduten erakundeak, besteak beste bai euskarari, baina ere hizkuntza plangintzan lan egiten duten erakunde guztiak. Orduan, nahiko nuke, 10 urte barru ikerketa egiten dugunean, euskara lan munduarekin askoz gehiago lotzea. Baina horretarako ezinbestekoa da, enpresek gehiago baliatzea, eta aipatu dugun ikuskera hau gero eta hedatuago egotea. Batzuetan ez naiz horren baikorra, ikusten dudanean segurutzat ematen genuen garapena, esate baterako lege babesa eta hori ere zango trabatu egiten saiatzen ari dela beste zenbait instantzia. Eta horrek, etxipen puntu bat ere eman lezake, baino esango nuke garai bateko ikuspegiarekin behintzat eta progresioarekin bidean badakigula
zer den egin behar dena, eta aurkituko ditugula moduak hori ere gainditzeko. Itxaropen handia dut belaunaldi ordezkapenarekin. Uste dut, gizartean orokorrean eta lanaren munduan ere bai, belaunaldi berri bat hartzen ari dela erakunde eta enpresen lidergoa. Eta hor, itxaropen handia dut, besteak beste belaunaldi gazteagoek hizkuntzen kudeaketa oso txertatuta dutelako. Eta beraz, hemendik 10 urtetara asko aldatuko da gaur egun dagoen egoera, ez dut uste. Eta hain zuzen ere horregatik uste dut apostu handi bat egin beharko genukela, ez? Iruditzen zait, herri apostu baten aurrean gaudela, ez? Erronka handi bada eta heldu behar diogu erronka horri. Iruditzen zait, urte hauetan guztietan bakoitzak bere lekutik ekimen pilo bate garatu dituela, ez? Euskadi Ziurtagiriak garatu ditu bere ekimenak, aholkularitza enpresek izugarrizko lana egin dute urte hauetan guztietan, administrazio batzuk ekimenak ere garatu dituzte, baina ez dago ezer dena behar bezala josiko duena, ez? Eta iruditzen zait, datozen 10 urteotarako erronka nagusietako bat hori dela hain zuzen ere, ez? Herri bezala pentsatzea, handira pentsatzea, alor honetan implikatuta dauden eragile guztiak elkartzea eta honen estrategikotasunaz hitz egitea. Horrela egingo bagenu, pentsatu nahi dut 10 urte barru beste goera baten egongo garela. Lan munduan euskararen erabilera areagotzeko eragiten. Segi dezagun beste 25 urtez. Hortxe beraz, 25 urteok laburtu dituen edo laburbildu dituen dokumentala, aurrera begira zer erronka ditugun ere errepasatu dugu. Eta hontan ari garela noski mende laurdeneko bidea gozatzeko jende askok egin behar izan du lan. Eta bereziki gogotik lan egitea tokatu zaion lagun bat, saritu nahi izan du elkarteak, eta sari hau ematera noski, datozela eurak, bai euskarari elkarteko lagunak. Arratsalde on guztioi, esango nuke norbait falta dugula hemen gainean, eske Robert mesedez, gerturatu. Eskerrik asko, Robert, urte guzti hauengatik. Zu izan zara elkartea gorpuztu duena eta dena aurrera eraman duena bihotzetik. Elkartearen izenean, eskerrik hoberena. Jarrai dezagun lankidetzan eta komunitatean lanean, beste 25 urte egiteko indartsu gaude, eta lan munduan euskararen erabileran areagotzen jarraitzeko. Eskerrik asko guztiei gurekin batera lan egiteagatik.
Arratsaldeon, jakin izan banu hau, en fin. Etxai gustatzen era honetako proiektuak personifikatzea, ze proiektu hauen atzean beti dago lantalde bat, eta ez pertsona bakar bat, niri tokatu zait, bideoan ikusi duzen bezala, 2 baino gehiagotan agertu behar izatea, eta zuen erakundetan ere gauza bera gertatuko da, baina era honetako proiektuen atzean beti dago lantalde bat, zuzendaritza talde bat, eta gero komunitate bat, ez? Azkenean, bai Euskarariren proiektua aurrera atera baldin badugu izan da, bideoan esan dudan bezala, uste dudalako jakin dugula entzuten ziurtagiri dunek zituzten beharrak, ez? Eta hortik abiatuta sortu dira proiektu guztiak. Uste dut, inor txalotzekotan lantaldea dela txalotu beharrekoa, eta zuek komunitate bezala egiten ari zareten lanagatik. Beraz, segi aurrera, segi komunitate hau zabaltzen, eta segi gogo handiz lanean, oraindik ere erronka handiak daude aurrera begira. Mila esker, Bestea erabaki, zegoen baina aspaldi, erakutsi zizun bihur, zitekela hilgarri. Izan zena zuen tabi, izango da zure zauri, sortutakoa hautxina, gaduara izan bedi. Eman duen kolpe bakoitzeko, zulo bagunarrean eman dizu, kolpe bakoitzeko, erori diren arriz. Altxako duzu darreran, ondarrezko gaztelu bat bezain sendoa. Gau zerdian bakarrik, utzi zaituen piztia, azken hitzik esan gabe urruntzen goa. Duzu darreran, ondarrezko gaztelu bat bezain sendoa. Gau zerdian bakarrik, utzi zaituen piztia, azken hitzik esan gabe urruntzen goa. Dik Ganibe taldea, Txalo bero bat, Ba, bikote. Sonak,
Eta gaurko bukatzeko, azken sari bat, sari berezia, hau ere, eta sari hau ematera euren etxean bai gaude, datorrela, Santelmo Museoaren izenean, Jon Intxausti, Donostiako Kultur Zinegotzia. Txaloro. Ekitaldia amaitzeko, norbanako bat saritu nahi izan du elkarteak, Roberren aipamen bereziaz gain noski, eta hala egin nahi izan du, bera musikaria izan arren, bere jarduna oso lotuta dagoelako euskarara ez da, orain jendea zalantzan, nor ote da. Deno dakigun orden, baina eutxiko diogu apur batez suspentseari, favorez. Musikaria izanagatik esan bezala, euskararen normalizaziora begira hainbat ekitalditan hartu du parte, ekitaldi asko antolatu ere egin ditu berak, euskarari erabat lotua dago bere jarduna, eta halakoak antolatu izan ditu gainera ambizio handiz, hor Roberrek iruditan, aipatzen zuen momentu batean, ez da, handira jotzearen kontua, eta hone badak zer den hori, handira, eta behar bada, estadiotara jotzea ere bai. Azkena izan da, horren adibide, mito aroa ikuskizuna, euskal musikaren historia garaikidean aintzat egin den ikuskizunik, ekitaldirik, ikusgarrienetakoa zalantzari gabe, hori dela eta elkarteak artista hau etorkizunerako erreferente ez ezik, aliatu ere nahi du, hori dela eta oroigarri honen bitartez, bai euskarari lagun izendatuko dute, ñabardura bakarra gehitu nahi nuke, artista honek euskarari ez dio esaten bai, esaten dio bei. Jaun Andreok, zuekin, aurtengo bai euskarari laguna, Pello Reparaz! Bei. Zaloak. Kaixo? Azer reverberazioa dugun. Eskerrik asko benetan, bihotzez, mila esker, asko eskertzen dut hau, eta zuen guztion lana, noski. Zer esan, Euskal Herrian lan eta bizi den pertsona oro ez da euskalduna. 20 urte pasa dira, sakanako haize berriak bandan aritzen nintzela, eta ziurtagiria jaso genuela, ilusio asko egin zidan, eta oroitzen dut nola arro sentiarazten ninduen ere, haize berriaken parte izateak ziurtagiria jaso zuen urtean bertan, ez? Eta uste dut gauza ederra dela hori, orain urte batzuk pasa dira, eta hemen naiz, alako, azken garaian eman dizkidaten sari guztietatik denetan garrantzitsuena jasoaz, gauza ederra da hau niretzat, benetan, zer esan, azken garaian entzun dut, askotan esaldi hau bota didate, eta da, zetak ari da demostratzen euskaraz ere egin daitekeela, ez? Asko esan diate esaldi hau. Eta ez dakit erabat ados nagoen, esaldiaren erroarekin, uste dut zetakak egin duena bakarrik euskaraz dela posible, ez? Eta uste dut hor dela gakoa, guk Euskal Herritarrok, euskaldunok, eta bestelako munduko geure anaiak diren, anai arrebak diren bestelako hizkuntza ez hegemonikook, hor dugula gakoa, ez? Egin ditzakego gauzak bakarrik gure hizkuntzetan egin daitezkeenak. Uste dut hori oso benetan ederra dela, ez? Esaten da ere, eta uste dut ez dela egia euskara hizkuntza txiki bat dela, ez? Uste dut txiki egiten dugula guk erabiltzen ez dugunean. Txiki egiten dugu guk, adibidez, lan esparrua serio hartzen dugunean eta erdal hizkuntzak erabiltzen ditugunean serio jartzen garenean, ez? Gauza seriotaz hitz egiteko, lan arloaz aritzeko. Beraz, ez, Euskal Herrian bizi den eta lan egiten duen pertsona oro ez da euskalduna. Euskal Herrian bizi eta lan egiten duen pertsona oro da Euskal Herritarra. Eta bi horien arteko ezberdintasuna eta distantzia murriztera bidean lan asko dugu egiteko, beraz, jarrai dezagun, mila esker, gora gutarrak eta eutxi goiek jendiek. Opai!
Reparaz. Argazki bat. Bai, noski, eta Pello hemen dela baliatuz noski, atera ezagun familia argazkia, aurtengo sarituak, elkarteko kideak, zatozte holtzara mesedez, azken argazki bat ateratzera bada ere. Txalo eroa denei, eskerrik asko tortzeagatik. Eta gonbidatuak gerturatzen diren bitartean, gogoratu orain luntxa hasiko dela, luntxean zehar ere errespetatu giza eskubideak arren. Hartu lekua, segi aurrera, Segi. Aski. Mila esker.